danoi, ekingutza hau ustailaren 15-ko eta kurtsoko azkenengo osoko bilkurari, lehenengoko puntua, 2025ko ekainaren 3ko bilkurari dagokionak laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, kreditu gehigarrien modalitatearen 5. kreditu aldaketa onartzea. Udala, kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko espedientea izapidetzen ari da. Kreditu gehigarriak finantzatuko dituzten sarrerak bat datoz espedienteari aplikagarria zaion araudian aurreikusitakoarekin, eta osorik finantzatzen dute gastu gehikuntza. Kontuhartzaileak aldeko txostena eman du. Horiek horrela, Ogasuna Batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, onartzea kredituak aldatzeko espedientea, kreditu gehigarriak modalitatekoa, 1.459.300 eurokoak. Bi, espedientea jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean, interesdunek aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkezteko. Hirugarrena, jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako erreklamaziorik hasierako akordioa ulertzea behin betikoz onartuta. Interbentziorik? Bai, Ander Garai. Bai, atzalde ondanoi, kreditu aldaketa, 5. hitz egingo dut pizkat, 4 eta 5. gainean ze espedientea ikusten badugu bisak batera doiez, eze prozesuaren hasiera momentu berdinean da, eta de hecho, sailek bialtzen daudenean bere eskaerak batzuk 4. sartzen diez, 2 kasu hontan eta beste bat 5. Orduan kasu hontan gaur onartuko dana 1.300.000 euro izisakoa da, baina gero dau beste bat onartua 153.000 eurogatik, orduan biak batzen baditzugu, 1.430.000 euro ingurukoak izango ziren. Horreratuko dut, guk alde bozkatuko dugula kreditu aldaketa honen gainean, biak batera hartuta, ikusten dugulako proposatzen dien gaiekin ez daukagula inongo desadostasunik, de hecho urtean zierrezkatzen egon garen gauzak onartzen diela, kasu honetan hemen bidegorrisa itxeko diru gehiago behar dela, bidegorrisak itxeren aldegaz, eta horrela trasladatu dugu, bai, kritikago gauen bere garaian bazo eraindik ezaguela ez errinda, eta hemen onartzen da bazeko horretarako eta proiekturako eta alokairurako, prozesu guztirako diru gehiago sartzi, orduan adosgaz, eta gero esan duten moduan, 4. kreditu aldaketan, onartzen dien 2 partidak diez, udala goikoak urbanizaziorako diru kantidade bat, eta Gorostizako igogailuetarako beste diru kantidate bat. Orduan, horregatik ukalde bozkatuko dugu. Hau esan da, bai nahi dugu agerian itxi, eta rememorauko dut, 2024ko abenduaren 19an egon zan plenuan, aurrekontuak onartu gauen plenuan, gaur onartzen ditugun gauza batzuk, bertan onartuak izan bazinen, 7 hilabeteko aurrerapena eukiko gauela. Eta segaitzik esaten dut hau, pleno hortan EAJak 5 emendakin aurkeztu zauen. Eta 5 emendakin horietariko 2 gaur onartuko diezenak diez, alde batetik Gorostizako igogailuak finantzatzeko 1.000 euro gehiago, eta beste alde batetik udalagoikoako proiekturako beste 1.000 euro gehiago. Ez proiektua egikaritzeko, baizik eta proiektua egiteko. Seguk esaten gauen diru nahikoa etzauela. Deitu jakun demagoguak, esan jakun marketing politikoa ingauela, egiten du, hitzak erabiliko gainera, frasia diez, marketing politiko egin duzu udala goikorako emendakinarekin. Baita Gorostizako igugailuen emendakinarekin ere, hori zantzuzkun irigintzako zinegotziak. Gorostizako urte hasierarako utzi behar izan dugu, engaz, ustailean. Ogasuneko zinegotziak esan zauen, guk hasieratik eman genuen hitza, esan genuen promesa faltsuak ez genuela ingo, hori marragorri bada guretzako, ejekutatzekoak ezinezkoak diren epeak onartzia, edo bestela prozesu administrazioen ezagutza falta duzue, hori da EAJari reprotxau zinutenak. Eta guk esaten gauen esan, etzauela diru nahikoa proiektuak martxan jartzeko. Nire repliketako baten esan hauen, guk ez gabiz eskatzen dirua gero obrak egikaritzeko, guk eskatzen gabiz dirua obrak
egin baino lehen hau proiektua egin ahal izateko eta prozesu guztierako, bietarako. Ze uste gauen, 40.000 eurokin etzala nahikoa, eta 30.000 eurokin ezala nahikoa. Eta 7 hilabete berandu hau gatoz ona, EAJak orain dela 7 hilabete esandakoa berrestera. Ze ez da nahikoa izen eta Gorostizako igogailuen proiektua egiteko kontratua atera zan eta hutsik geratu zan diru faltagatik, eta hori esaten dut, ze espedientean bertan horrela justifikatzen da, eta udalagoikoa zuzenian ez da ateratzen, eta espedientean bertan bebai horrela esaten da, ezauelako diru nahikoa. Orduan, uste dut, guri reprotxau jakunian daukogula prozesu administratiboen ezagutza falta izugarria, bueno, demostratzen da ezetz. Demostratzen da prozesu administratiboen ezagutza falta izugarria daukotzuela zuek. Ze, onartu bazien, bi emendakin hoiek, ez dut esango beste hirurak, bi emendakin hoiek onartu bazien, Gorostizako igogailuen proiektua martxan egongo zan, eta udala goikoako proiektua eta aurrelanak martxan egongo zien. Ze, pleno hontan esan zan, Gorostizakoa urte hasierarako utzi behar izan dugu. Karo, dirua basauen bai, baina ez hau dirurik, orduan. Momentu hortan, guri reprotxau jakun guztia, gaur da eguna, demostratzen dana esala holan. Guk ekarri gauen ona, jakinda, diru nahikoa etzauela, diru nahikoa esala aurrera eramateko, eta diru nahikoa ez dauenean, prozesuak atzeratu itzen diez. Oin atera da, aurreko astean onartu zien pleguak Gorostizakoak. Ostegun hontan onartuko diez pleguak udalagoikoakoak. Baina dirua egon bazan, urtarrilaren 21-22 inguru hortan izan zalaia aurrekontua definitiboki martxan jarrezan momentua, proiektu horiek ja egikaritzen egongo ziren, eta ez gauen galduko 7 hilabete galdu gauen moduan. Orduan, ordua da, momentua da, gestionatzen hasteko. Eta seriotasunez gestionatzen hasteko. Eta reprotxau bierrian denbora guztian oposizioari ekartzen gauenian honan proposamenak dala marketing politikoa itxeko, errelato bat sortzeko. Esan jakun, promesa faltsurik hobeto ez ematea, segero etortzen dielako frustrazioak herritarren artean. Guzti hori esan zan pleno hortan. Eta resulta, gero, prentsan irakurri dugu. Gorostizakoa ja martxan dau, espero dugu, urrengo urtean ja obrak hastia eta hemen urtea, bai, ez dau martxan. Desierto geratu zen, dirua faltezalako, eta guk hori esan gauen. Abenduko plenuan, eta esan gauen, batzordean, atera bizienean pleguak, orduan. Dudan jartzen gauen diru nahikoa zauela, ez zauen. Orduan, nik uste dut, autokritika hori bebai inbidala. Autokritika hori be inbida. Ze, hau, egin bagauen, egin behar zan momentu hontan, eukiko gauen lan asko aurreratuta. Hori esan da, esan duten moduan, gaur aurkeztu diezen partidekin bat itxen dugu, ez dugu ikusten inungo arazorik, ez gaur onartutakoak, ez alkate dekretuz onartutakoak izan ziren bietan, eta horregatik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Joana Sánchez. Bai, atzaldeon guztioi. Bueno, jakinda gaur onartzeko aurkezten diren kreditu gehigarriak hainbat auzotan hobekuntza lan urbanistikoetan inbertitzeko erabiliko direla, udal talde sozialistak aldeko botoarekin babestuko ditu. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. Garasi, Etxeberria. Bai, puntetxo bat bakarrik lehenengo eskertu bitaldiei alde bozkatzea gobernuaren proposamenera. Eta bigarren aipatzea bakarrik abenduko pleno hartan, nik hitzak ez ditut, zehatzunaz gogoratzen handar parkatuko duztezu, ez dakit holan esan otzunala ez, baina bueno, ezien gauza batzuk edo kasu honetan Gorostiza eta udalagoikoa denbora kontu bategatik ezien aurreko urtean, hori komentau zen plenoan da batzordan besango neuke komentau zala, Gorostizakoa desierto geratu da, eta desierto geratu da, proposamen bat egoelako diru batekin ataratzeko, eta ez talako inor aurkeztu.
diru gehiago jarri behar izan dugu, bai, batzordean komentau zen, bai, ez dute besterik esango. Udalako pleguak prestatu dienien ez da izan diru arazo bategatik atzeratu udala be. Ze kainerako preste azen, kreditu aldaketa egin behar izan da, eta egin dugu kreditu aldaketa ikusita bestelako zeratan, bestelako lizitazioetan zer dabilen gertatzen. Beti izan dugu, batez be proiektutarako datuak eduki behar diela lizitazioa atarateko, igazko proiektu batekin datuakin atara gitxuen edo aurre ikusi gauen oengo bidegorrian obra, eta ikusi duzuen bezala kreditu gehigarri baten behar izan da, 2024tik 2025era aldatu indielako prezioak. Eta 2024ko proiektu baten baitan atara gauen edo irudikatu gauen lizitazio hori. Orduan, oengoan espero dugu jentea edo norbait lizitatzaileak aurkeztia, lizitatzaileak aurkeztia eta proiektu horrek aurrera eramatea. Eta esan zela, bintzat postu, danok hau batez onartzen ditugulako gaurko kreditu aldaketak. Eskerrik asko. Zerbait gehiago daukotzu esateko? Ados, orduan, bai, hori da, bozkatzera pasatzen gara, kreditu aldaketaren alde, hau batez onartzen da. 3. puntua, Debagoieneko mankomunitatearen estatutuaren aldaketa. Indarrean dauden Debagoieneko mankomunitateko estatutuak 2015ko apirilaren 22an onartu ziren. 2023-27 legealdiko helburu nagusia da garaiko erronka eta beharrei erantzuteko eskualde mailako sinergiez baliatzea. Horretarako estatutuen 7, 23 eta 35 artikuluak aldatzea proposatzen da. Aldaketak eskumenei, gobernu juntaren deialdiei eta udal ekarpenei eragiten die. Mankomunitateko gobernu juntak 2024ko azaroaren 21ko bileran gehiengo osoz erabaki zuen hasierako onespena ematea estatutuen aldaketari. Ondoren, espedienteak jarraitu du legeak finkatutako tramiteak. Beste batzuen artean Foru Aldundiaren txostena jaso da. Mankomunitatearen gobernu juntak 2025ko ekainaren 19an egindako bilkuran gehiengo osoz behin betiko onartu zuen estatutuen proiektuak. Horien horrela, obrak zerbitzuak eta mantentzea batzordeak honako proposatzen du. Onartzea Debagoieneko mankomunitatearen estatutuen 7., 23. eta 35. artikuluen behin betiko aldaketa. Hitzartzerik? Bai, Aritzmurua. Bai, arratsaldeon guztioi. En el punto lo que se trata es de cambiar los estatutos de la mancomunidad, entre otras cosas, pues por cambiar el tema del teletrabajo, entre otros de los puntos que va. Y resulta que aquí me surge una duda. Mi compañera Joana hace unos días pidió también poder utilizar el teletrabajo, puesto que se iba de vacaciones, y se le respondió textualmente lo que viene en el BOE, en el ROM, perdón. Entonces, no entiendo. Si lo pide la mancomunidad, se hacen los cambios necesarios y oportunos y estamos todos de acuerdo, y si lo pide mi compañera Joana, se le contesta a lo que dice el ROM. Bakarrik hori. Bai, Joseba Espeleta. Ez dakit, atzaldeon, nik erantzun ontzan Joanari, baina etzan telelanaren inguruko gai bat, Zan batzarra telematikoki itxeko aukera. Batzarra Euskara batzordia telematikoki itxeko aukeraren inguruan. Eta orduan, email baten berak planteu zauen oporretara zoialako, nahi zauela eitxia batzarra telematikoki. Ez daukon zer ikusirik telelanarekin. Eguza bada, batzarrak telematikoki itxia eta beste eguza bada telelana itxia. Orduan, eta erantzunaren inguruan, nik erantzun honetan izan zen, udal arautegiak onartuta daukon artikulua, Roma, Zuegron, Reglamento Organización Municipal horren inguruan, ez dakizmagarren artikuluak esaten dau, batzarrak telematikoki leizkela balintza batzuk betetzen darenian. Besteak beste, pandemia garaian inginoan batzarrak telematikoki, plenuak, eta batzorde informatzaileak inginoan telematikoki, baina balintza batzuk bete behar die. Eta orduan, erantzun dotzan izan zen, gure arautegiak esaten dauena. Euskara batzordea telematikoki ezin jalain, ez daukugolako aukerarik
hori itxeko, ez badie aurreko baldintza horrek betetzen. Eta gero jarraian esaten dut zana, alatabe, nik ez daukot inungo eragozpenik, zu batzarrera online konektatzeko zauzen lekutik, batzorde informatzaile hori ospatzen den gelan, nahikoa instalazio tekniko balimadaz horretarako. Orduan, ez zan eragotzi eta esan ezetz, esan jakon batzordea telematikok ezin jain, baina zuk nahi bali moduzu, alatabe, koneta useike batzordera online zure bitartekoekin zeuzen lekutik, eta batzorde ospatzen dugun lekuan, balintza instalazio tekniko egokiak baldin badaz hortarako. Esan izen ezezko bat, eta esan izen telelanaren inguruan, ez ez. Eta gero, bukatzeko be, aipatu notzan, arautegiak berak esaten dauena. Udal batzordetara joateagatik por asistencia bertaratzea gaitxik kobratzen dira dietak, eta ulertzen dauela online konektatuz gero, esan ez batzordera gerturatzen ezagoen ez una asistentzia, ez leukiko dieta jasotzeko eskubiderik. Hori izan, 3 gauza horrek aipatu notzan, eta 3 gauza horrek mankomunitateko estatutuen aldaketaren inguruan ez daukie inungo zerikusirik. Bai, Aritz. Bai, gauzatxo bat. Bai, telemáticoki, bai. Pues resulta que aquí en el Ayuntamiento de Arrasate se han hecho varias comisiones telemáticas y nunca se les ha contestado así. Y es más, se han retribuido esas comisiones, por lo tanto no entiendo esas diferencias. Si lo pide Joana, tienes esta serie de condiciones, y si lo pide otras personas, no hay ningún problema. Aipatu dutzen Roma, eta gari aipatu dutzen nire iritziz, kondeta useikela, nire haitxik ezaguela inungo erospenik, eta nire iritzia dietaren inguruan hori zala. Dietaren inguruan, iritzia inbiarko dau, udal teknikari batek, udal idazkariak edo dana dalakuak, txostenaren inbiarko dau, toketa jakon edo ez, baina nire iritzia batzorde buru moduan, zan, dieta kobratzen dugunez asistentzia gaitxik, ez dauenez asistentzia bat, ez dauela dieta jasotzeko eskubiderik sortzen. Beste ibarek. Haura ez da mesetara doian dokumentu bat ez dakiz zer, da, berak eskatu zauen gauza bat, eta mundotzen nire iritzia. Hori, hortarako da, udal teknikariak esateko guri, dietak noizko barru bideen edo ez. Baina hortan nire ez nintzen sartu. Eba, Buin. Ez oporretan, tampoco. Vale. Amatasun bajagatik egona zela, eta gainera bakarrik bizikidetza batzordean egin ditute bilerak online, beste batzordeetan ez, eta ez dira dietak kobratu hori argitzea. Me ha parecido que decías por mí, solo por eso. Vale, eskerrik asko. No iba exactamente por ti, Eva, pero bueno, pero ahí estás poniendo ya un ejemplo de los que ha habido. Ha habido telelanas y ya está, sin más. No. Estoy poniendo el ejemplo de que me he conectado online a las comisiones de Bizikidetza por un motivo muy simple, porque sin la presencia de todos los partidos políticos no se puede seguir el trabajo de la comisión. Entonces, por unanimidad se acordó que me podía conectar online, y ya te digo y te repito que las otras comisiones ni lo he pedido ni se me ha ocurrido, aunque igual tendría derecho, y nos han cobrado de dietas. Quería aclarar porque me había parecido, repito, que lo decías por mí, porque hace poco que he estado por baja de maternidad, y pues entonces te agradecería que me digas que en qué otras ocasiones se han hecho reuniones online y se han cobrado dietas, por favor. Históricamente estoy hablando, y no tiene por qué ser de esta legislatura, incluso de la pasada que estábamos nosotros gobernando.
y se hicieron comisiones online y tal. Tú te has dado por aludida sin yo decirte nada a ti, Eva. Bueno. Me ha valido luego como ejemplo, sin más. Pero bueno. Bai, ala eta be, uste dut gaia desbideratzen ari da lapur bat, uste dut buruz nabil, Roma irakurrita, badazela supuesto taksatiba batzuk eta bat da pandemia, eta ero beste supuesto batzuk badaz uste dut markauta noiz aldan hau egin. Hala eta be, gai interno bat da, nahi baduzue planteatzen dugu Romaren aldaketa edo telematikoki bileretara konektatzearen gai hori landu eike etxe barruan. Orduen, bai, ontsen mongotzut, espagatzu inporta goazen mankomunitatearen estatutuen aldaketa onartzera eta gaia baldin bada gure barruko arauak aldatzea, planteatzea dagokion batzordean eta lasaitasunez hitz egiten dugu. Guztiz ados zurekin, bai. Hala, pasatzen gara mesedez, ez da, ja, beste... Bai, hori boskatzera pasatzen gara, baina ez da beste interbentziorik, ez da? Bale, mankomunitatearen estatutuen aldaketaren alde, aho batez onartzen da. 20 baiezko. Bale, laugarren puntua. Arrasateko hiri antolamenduarekiko plan orokorraren aldaketa puntuala. Salduzpe esparruan, izapidetzen hastea eta parte hartzeko plana eta prozesua onartzea. 2025ko apirilaren batean onartu zuen udal plenoak mugikortasun plana. Tartean, autobus geltoki berriaren kokapena aukeratzeko herri galdeketa egin zuen udalak. Bosken gehiengoak autobus geltoki berria salduzpe eremuan kokatzearen alde egin zuen. Eta horrela jaso da mugikortasun planean. Halaber, aparkalekuak ere proposatzen ditu planak esparruan. Plan orokorraren arabera, salduzpe esparruaren kalifikazio globala jarduera ekonomikoarena da, eta ez ekipamenduarena. Hirigintzaren ikuspegitik kalifikazio globala egiturazko antolamenduaren elementua denez, plan orokorraren aldaketa egin beharra dago. Plan orokorraren aldaketa puntuala egin daiteke interes publikoan oinarrituz gero, eta kasu honetan interes publikoa argia da. Horiek horrela, hirigintza, transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea Arrasateko hiri antolamenduko plan orokorraren lehenengo aldaketa puntuala izapidetzen hastea. 2. Onartzea herritarrek parte hartzeko plana eta programa. 3. Agiria osorik Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta webgunean argitaratzea 2 hilabeteko epean. Jendaurrean jarriko da lurralde historikoko aldizkarian eta lurraldean edapen handiena duen egunkarian edo egunkarietan. 4. Lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2006 legearen 80. artikuluko lehengo lerrokadan aurreikustako informazio eta txostenak eskatuko dira. Interbentzioak, Garazi Etxeberria. Bai, berriro. Labur pixkat prozedurari lotuta, dakargu salduzpeko apuaren lehenengo aldaketa puntuala martxan jartzera prozedura. Anak aurrekarietan azaldu bezala, 2024ko azaroan izan galdeketa, baina 2025ko apirileko plenoan onartu gauen mugikortasun plana behin betikoz. Mugikortasun plan horrek behin betikoz onartzen dagoen dokumentuan, jasotzen die alde batetik autobus geltoki berria, eta beste alde batetik disuasio aparkalekuak kokatzeko guneetako bat salduzpe ingurua izango dela. Badakizuen bezala, salduzpen behin betikoz aparkaleku autobus geltokiak kokatzeko derrigorrezkoa da prozedura hau martxan jartzea, eta gaur dakargun onarpenean aipatzen die 2 puntu, martxan jartze hori bera eta herritarren parte hartze plana eta programa onartzea argitaratuko dienak osotasunean Gipuzkoako aldizkari ofizialean, baina bai komentatzea behin da berriz aipatu dugun puntu bat dela, prozedura hau oso luzia izaten dela eta hasiera ematen jakola gaur kontan. Behin hasiera eman eta txostenak Jaurlaritzari eta Aldundiari eskatuta gero, dokumentua bera idatziko litzake jasotako ekarpenen baitan zabaltzen dalako aportazioak eitzeko aukera bat herritarrei begira. Dokumentu guzti horrek jasota eta ingurumen ebaluazioari hasiera eman da,
dokumentua hasiera baten onetsiko litzake, barriro eskatzen die kanpora sektoreko hainbat txosten eta herritarren eskura jartzen da agenda horrean dokumentua 45 egunez, eta planen aldaketa puntual hori behin-behinekoz onartzen da. Eta berriro eskatu behar die txostenak, bai Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduko batzordera eta baitzabe ingurumen organora aldaketa behin betikoz onetsi arte. Orduan, oinon hartzen dugun hontan, prozedura eta parte-hartze prozedurak jasotzen die dokumentuan, martxan jarriko ditugu, eta, hau izango da bia puntua, planaren aldaketa bera martxan jartzeko, ingurune hortan aipatutako autobus geltoki eta parkaleko eta aparte beste erabilera jartzea erabakitzen dugun, danon artean erabakitzeko prozedura martxan jarriko da, eta hori bideratuta proiektua eta dagokizun lanak egiten hasiko ginak. Beste interbentziorik, Ander Garai? Bai, arratsaldeon berriz. Hemen be alde bozkatuko dugu guztiz ados gaz, Zalduzpeko aldaketekin, azkenean errealitate izan dadin autobus geltoki berria, alik eta pausu gehien aurreratu hobeto, ikustia bakarrik dago egun hauetan juten bagara Zalduzpera 40 gradukin jendiaz lan egoten dan ospitaleko arkupetan resguardauta beruagatik, uste dugu alik eta pausu gehien eman errealitate hori alik eta azkarren izeteko positiboa dara, eta horregaitzik onartuko dugu, baina galdera izango zen, ero duda, oinitzen dugu aldaketa puntual bat zuen gobernu planian, eta baina eta berrez errepikau da, ideia dela plan orokorra berraztertu eta berri bat idaztea ez. Ulertzen dugu aldaketa puntual hau dela oin eskatzen dagoelako aurreratzea, baina bestia ez dela bertan bera geratuko, ez? Lege aldi honetan hasiko gara plan orokorraren aldaketakin, ez? Eskerrik asko. Erantzun gure oso Garazi Etxeberria. Gure gobernu planean dakizun moruan jasota dago plan generalaren aldaketa osotasunean eitzia, uste dut hori mahai gainean jarri dugula alderdi guztiok, behar hori, eta gobernu planean baitzabe jasota daz aurretiazko lanak bezala izendatutako hainbat lanketa. Batzan mugikortasun plana, irisgarritasun plana, genero ikuspegian azterketa bai, azpiegitura berdeak, eraikigarritasuna, etxe bizitza gutzak, buruz nabile, mordoizka badaz. Martxan dauzkagu danak, eta espero dugu urte hontan, datu guzti horren, bilketa guzti hori egin daukitzea, eta gure asmoa bai da, legislatura honetan, aploraren aldaketa orokor hori martxan jartzea. Dokumentazio hori eta informazio guzti hori daukagunean, hasiko gara dagokizun prozedura abiatzen. Joana Sánchez? Bai, autobus geltokia Zalduzpe eremuan kokatzearen alde gaudenez, etorkizunean geltoki hori eraikitzea ahalbidetuko duen hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntuala hastearen alde bozkatuko dugu. Ados, hiri antolamentua bereziki aldatzearen alde? 20 baiezko. Hau batez, onartzen da. 5. puntua. A.E.19 Fagor San Andres eremuko P4A eta P4D partzelak zatikatzeko, hiri antolamenduko plan bereziaren alegazioaren erantzuna eta behin-betiko onarpena. 2025ko apirilaren 10ean tokiko gobernu batzarrak erabaki zuen hasieran onartzea, zehaztapen batzuekin Fagor San Andres 19 eremuko P4A eta P4D partzelak banatzeko hiri antolamenduko plan berezia. Jendaurreko erakustaldian alegazio bat aurkeztu da. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako proposatzen du. 1. Aurkeztutako alegazioaren 1, 2, 3 eta 5 puntuak baiestea, alegazioei erantzuteko proposamenean adierazitako arrazoiengatik. 2. Aurkeztutako alegazioaren 4 eta 6 puntuak ez onartzea, alegazioei erantzuteko proposamenean adierazitako arrazoiengatik. 3. Fagor San Andres 19 eremuko P4A eta P4D partzelak banatzeko hiri antolamenduko plan berezia dokumentua behin betiko onartzea.
Lau, dokumentuaren ale bat, Gipuzkoako Foru Aldundiko lurralde antolaketa eta sustapenerako departamentura bidaltzea, dagokion erregistroan gorde dezan. 5. Indarrean sartzeko behin betiko onarpen erabakia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Gainera, behin betiko onespenaren erabakia zabalkunde handieneko egunkarien edo egunkarietan argitaratzea. Interbentziorik? Bale, bosketa honetan Mikel San Miguel Merino EH Bilduko zinegotzia kanpo geldituko da, Fagor Arrasateko bazkidea den heinean. Bestela nago batez onartuko da, baina boto batekin gutxiago. Bale, 6. puntua, Arrasaten LGTBIQ+ diagnostikoaren onarpenaren berri ematea. Berri ematea da, baina uste dut Eba Uinek hitzartu nahi duela. Bai, hitza hartu nahi dut, diagnostiko hau herriari orain dela arte batzuk aurkeztu genion, batzordera ere eraman nuen eta alderdi bakoitzeko kopia banatu nuen. Eta hitza hartzen dut, uste dudalako osoko bilkurarak hartzen dut udaletxeko organorik gorenera delako, eta uste dut halako lanketa bat merezi duela hemen ere egotea, ez? Irakurriko dut ekitaldian botanituen hitz batzuk. Arrasateko udala sorri historiko bat dauka, ez bakarrik Arrasateko udala, instituzio gehienak, LGTBI herritarrekin. Urte luzez, LGTBI pertsonen errealitatea lur azpian egon delako isilik, inork entzun gabe. Baina diagnostiko honekin hasi bat landatu dugu, memoriaz, aitortzaz eta konpromisoz elikatutako landare kolektibo bat. Baina hasia landatu aurretik, hilerako dinamizatzaileek lurra prestatu dute, entzuten, zaintzen eta espazio segurua eraikiz. Eta kolektibok eta aktivistek ere, euren hotzez, esperientzaz eta indar kolektiboarekin hasi hau urestatu dute. Eta, hau bide baten hasiera bakarrik ez da, hasi hau espero dute lurrean ez galtzea, eta alderdiei tokatzen zaigu sustraiak zaintzea, landarea bizirik egoteko, besterik gabe. Bai, beste interbentziorik, Joana Sánchez? Bai. Asko eskertzen dizut diagnostiko honen berri ematea, eta ikusten da lan honetan 100% aritu zarela. Oso ondo egon behar duzu, feminismotik zerbait aurkezteko 2 urtetan. Baina zer gertatzen da osoko bilkuraren kuadroekin, eta zer gertatzen da emakume txokoaren lokalarekin? Aurreko legealdian ibiltzen zinan horrela, beti. Orduan, Bai. Joana, ez dakit nondik hasi honekin. Benetan, atzauki genuen batzordea eta ez zenidan ezer. Zuk zer egin zenuen aurreko legaldian, aurpegia izan behar da, ona etortzeko eta zuk niri hitz hauek esateko. Joana, mesedez, bestetik, legaldia ez da bukatu, zu lasai, legaldia bukatu baino lehen, kuadro hauek ez dira horrela geratuko, zu lasai. 2 urte falta dira. Urrengorako, eskertuko nizun, olako gauzak batzordean, edo, ez dakit, esatea plenoan baino lehen. Eta beste alde batetik, azken hilabeteetan egona zamatasun bajaz, bai, hori be kontuan hartu. Diagnostiko hau ez da egin niri esker, kolektiboari esker egin da, eta aprobetsatzen dut aukera esateko, ez nuen esan behar, baina zure hitzak entzuen eta gero zalantzari gabe esan behar dut. Orain dela aste batzuk eduki genuen aurkezpen publikoan oposiziotik ez zinetela inor etorri. Eta horregatik atzo eraman nuen batzordea kopia bat alderdiko. Besterik gabe. Bueno, hau esan da, eta zuri erantzunez, gure gobernu planean badago emakume txokoaren leku aldaketa, eta lanean gabitz horretan, eta uste dut badakizuela batzorretan aztertu dalako gai hori, eta, egia da, aurpegiratu behar dana, toka hutsak itxen dauena, ez dauena itxen,
Baina, bueno, desbideratuari gaia, bai gureko neuke esan eta eskerrak eman LGTBIQ+ kolektiboari, behingoz, lehengo aldiz, udal honetan, beraien aldeko politikak martxan jartzeagatik eta ekimena eukitzeagatik gure politikak LGTBIQ+ kolektiboa kontutan hartzeko lehengo aldiz. Orduan, suposatzen dut danok ados gauzela honetan, suposatzen dut, hori gero gureko neuke pentsau. Egisa da eredu izan garela herri handietan, beste herri batzuetatik eskatzen ari dela nola egin dugun diagnostiko hau, eta guk eskuzabaltasunez noski eta ikasteko, guk eta beraie ikasteko diagnosi hau nola egin dugun erakusten ari gara beste batzuei. Gureko neuke esatia bebai, diagnostiko horretatik ondorio estetzen diela, gure herrian gertatzen ari diren gauza asko, nik adibidez pertsonalki ez nekizela gertatzen ari direnik, eta ondorio horretatik lan asko ondorio estatzen da. Ondorio estatzen da ez, lan asko daukagu herri honetan LGTBIQ+ kolektiboari, edo kolektiboak suposatzen dauen, bero beharrezkoa daukan duintasunari behar dauen politikak egiteko, bai? Orduan, ez dakit ondo esplikatzen ari nazen, baina diagnostiko horretatik eratortzen dien lanak ondion egiteko daukagu. Orduen, bai eskatuko notzueke indarrak batzia, bertan agertzen dien ondorioak eta etxeko lanak danok batera egiteko. Bai, ni ez dut esaten diagnostikoa LGTBIQ+-ena geizki dago. Ez, horretan ados nago. Bakarrik esaten dut, bi urtetan hau bakarrik atera da bela. Besterik ez dut esan. Baina ados ga, Nik uste dut bebai errespetagarrixa dela amatasun bajan egon dela zinegotzia, Bueno, baina hori esan da. Bueno, esan eba baina. Gauza asko egin dira batzordean. Nahi duzunean emakume txokora igo eta teknikariarekin azalpenak emango dizkizuegu. Batzordetik ere pasatu da, baina bueno. Bai, Eba, baina aurreko legaldizan aldrebesan. Azkenian ni berdin hartu dut, zure jokua. Ez, parkatu, hau ez da nire jokua, Joana. Nik egiarekin aurretik noia beti. Bueno, berri ematea danez, urrengo pontura pasatuko gara. 7, alkatearen ebazpenen berri ematea. Eta 8. galderak eta eskaerak. Galderak eta eskaerari badago? Ez, amaitzutat ematen da plenua. Ondo pasau oporrak, bastu igatela, oporrak hartzen dozuenoak, ondo pasau oporrak.